Haupa, Garazi. Arratsaldeon. Ongi etorri. Hondartzatik zuzenean. Hori da, hondartzatik. Eta aizuta, zer moduz dago itxasoa? Ba, hondik pizkatotz, baina neoprenon batekin gustura. Eta olatuak? Olatuak ez. Gaur ez da? Gaur ez zegoen ez? Ez. Azken hilabeteotan olatu gitxi. Baina, bueno, adaptatu bat gara. Gure lantaldean bada surflaria hundi bat, Juanfe izena duena, eta berak jakin nahi duena da, ea olatuak noiz atozen zuk badakizu? Ba, nik ere, baina nizut bihar badatorrela. Ah, bai? Bai. Juanfe, Baina Juanfe ez du neoprenorik erabiltzen, Ez, Tipo gogorra da. Gogorra da. Ongi, eta olaturik ez dagoen egunetan, zer egiten duzu? Zer egiten duzue? Gaur adibidez buzeatxera joan naiz, baina ere gimnasioan ere asko entrenatu egiten dugu, orduan, ba, bueno, adaptatzea. Egia da niztut surfeatzen entrenatzea dela hoberena, baina, bueno, askotan ere pizkat lesioak ekiditzeko, pizkat ere gero eta mai aldotuagoa dagoenez, gimnasioa gero eta gehiago. Normalen ez dugu asko hori gustuko, hondartzan asko sobeto eta asko divertigarriagoa, baina, bueno, pizka bat horrek mantendu behar dugu. Garazizu, nola hasi zinen, surfea? Ba, nire gurasoek lagarara ematen gintuzten zen haiek eskalada eta ere kaiak surf egiten zuten, eta hor joten ginen... Kaiak surf? Kaiak surf. Ara? Ah, hori da, karo. Normalean surflariak kaiak surfistak lesodian, baina, bueno, nire gurasoei kontrakoa egin nuen eta surfa aukeratu nuen. Eta hor astuburoetan ematen gintuen eurizkinan, eta bugiarekin nire neba nagusia kopiatu nahi nion, eta, bueno, pizkat gauza bat besteari segituan, eta zutunik jartzen hasi ginen, eta gaur eguneraino. Baina zenbat urterekin gutxi gora bera txikia? Ba, ni zazpi nituen, oso txikia, bai. Hora inbidiak ikusten ditudanean, Eta beldurri gabe? Ba, beldurra nuen, eta orain daukat. Eta noiz konturatu zinen, aizu, ongi moldatzen, naiz? Behar bada surflari izan nahitek, Ba, ni bete zen inoiz ez dudala horrelakorik aukeratu niztut. Pizkat, ni nire ametsa mundutik bidaiatzea zen, eta ni txikia nintzenean, surfa zen hori egiteko aukera bat, eta niztut, oin dela 5 urte edo 6 urte kontrolatu nintzen, hau lan modu bat izan zitekela zen, orain olimpiadetara joan baino lehenago, profesional, surfa olimpiarretara joan baino lehenago, guk ez gara joan, aurten, zoritxarrez, baina, bueno, niztut profesionaltu dela asko, eta profesionalizateko aukera, errealitatea bihurtu da, baina lehen, niztut nire txako zen pizka bat, nire ametsa eta mundua deskubritzeko eta ondo pasatzeko. Gero pizkat serioago jarri da. Garazi, aurtengo uda zirraragarria izango da zuretzat. Challenger Series txapelketan parte hartuko duzu, bertan munduko 74 surflari onenak, ezta? Izango dira, izango zarete. Eta nolabait olako gorengo mailara sailkatzeko aukera bat dago, ezta? Ba, niztut, pasadan hilabetean lortu nuen hortara klasifikatzea, eta oso helburu potoloa zen eta saia. Eta horrek lortzea ilusio handia egin dit, eta ere pasadan urtetako lana hori ere pizkat hor dagoela. Eta orain daukagun denboraldia Hego Afrikan, Kalifornian, Frantzian ere, Hawaii, Brasil. Niztut, klasifikatzen zarenean oso ilusioa, baina ere responsabilitatea eta lan handia dago aurretik, baina niztut pres gaudela, pres nagoela eta hortarak. Kilometro asko egiteko prest, orduan? Bai, eta maletak alde batetik bestera, baina niztut hori bizitzako denboraldi bat temporada bakar egiten duzu, eta ere joten garen tokietara izugarriak dira, eta niztut zorionekoak garela. Eta nork esan behartzizun lagan aritzen zinen hartatik, onaino iritsiko zinenik, ez da? Bai, baina niztut hori polita dela, ni bertan hasi nintzenean ez neukan olako objetiborik, eta niztut horrek ere luzeagoa izan zen disfrutea bakarrik. Zen batxutan orain ematen dit, pizkat, txapelketetan oso goiz hasten zarenean, batxutan hori galdu daitekela. Eta orain, helburua zein da? Disfrutatzea da helburu lehenengoa. Zen batxutan niztut lehen entzun diotu zuen lagunari bizitzen ikastea edo bizitzen olako zerbait izan duela, eta guk kirolariok ere uste dut batzuetan bizitzen ez bakarrik irabazten, bizitzen ikastea ere behar dugu, eta batzuetan disfrutatzea astu egiten dugu, eta orduan helburu nagusia disiplina, konpromisoa eta hori dena, eta baina disfrutatzea izan daiteke, eta obio da,
horra baldin basoaz, klasifikatzea, ez? Seigarren lehenengoa klasifikatzen dira urrengo mailara. Oso ez du inork Euskal Herrian hori bakarik Aritz Aranburuk lortu indu hori orain dela urte batzuk. Eta, bueno, helburu oso zaila da, baina egin daiteke, eta, bueno, baina, bueno, mangaz manga, partido a partido, eta ikusiko dugu. Garazi aurkariak ezagutzen ditugu? Bai, azkenean hori da, como pizkat gran hermano bat, gaude mundu guztian, baina pertsone berdinekin, orduan, bueno, indela pilo urte. Beti dauden neska berriak, zen gazteak, edo depende zein regionalki nork klasifikatu den, baina, bueno, gutxi gora guztiak ezagutzen gara, baina, bueno, azkenean surfa ere dauka hori, puntu hori, itxasoak ere guztiak direla arriskutsuak, eta guztiak gara arriskutsuak, orduan ez dut zure buruan fokoa ipintxa da, ez dut rekomendatzen dena, ez da, ez dut beste kiroletan besteak zer egiten duen final partidu no da, kontra. Hemen ez dut da batzutan zure kontra. Beritxasoa nola dago, nolako adian, seguna daukazuen. Bai, eta Ego Afrikara zoaz, hor emango diozu hasiera, Bailito Pro izeneko proban hor aurkituko dituzu, zure aurkari guztiak. Zer modu zaude, lesioak eta ongi zoaz? Bai, pasan astean ja hasi nintzen surfeatzen berriro. Esen oso lesio handia, baina, bueno, esperientziak esaten zidan, batzutan pizkat txarto baldin basau, ere lehenengo txapelketak aurten egin ditut pizkat horlan errenkeatzen, emaitzak lortu ditut, baina asman nintzen daukagun denboraldiarekin oso denboraldi luzea eta gorra izango da. Baina, bueno, erabeki genuen hori orain pizkat utxunea egitea, geldiunea, eta, bueno, ja bueltan, eta ere niztut mentalki ere pizkat ondo torri zait pizkat. Lasaitasun pizka bat hartzea. Elitera iristeko ibilbide luzea egin duzuzuk, repasatu nahiko genuke eta lehenik eta baina esango dugu, adibidez 2017an Europako txapeldun orde izan zinela. Hori asko da. Baina ez dut hori izan zen lehen urtea profesional bilakatu nintzatekeela sentitu nuenean. Israel irabazi nuen, eta niretzako hori oso momentu garrantzitsua izan zen, eta horrek eman zian hori. Europan txapela bilatzeko ahalmena, ez nuen lortu, baina oso emaitz handia, eta horrek ere ate asko zabaldu zizkidan. Eta beraz esan dezakegu Europako honen artean zaudela, zuretzat zer izan da, zer suposatu du zilarrezko domina honek? Batzuetan da pizkat zure lanari eta zure kirolari moduan pizkat emaitza horrek esaten du epaile batzuk, zuk bigarrena, Europan bigarrena zarela urte horretan, no? Pizkat premio edo pari bat zuretzako eta zutan konfiantza esatuten pila jende, entrenatzaileak, familia. Baina, urrengo urtean ere 15garrena izan zaitezke eta pertsona berdina. Baina, niretzako izan zen pizka bat, premioa hori konpromisu eta urte askotan izan nuen, konpromisua eta ilusioa ere. Kirol honek aurpegi onak ditu, hau bezalakoak, eta aurpegi txarrak ere, zuk lesio garrantzitsu bat izan zenuen, bere garaian. Zer gertatu zen? Frantzian nengoen eta zarata eta min izugarri bat zenditu nuen Bizkarrean. Eta, hospitalera eraman ninduten, ezin dituen hankak mugitu. Eta, hor bi ordu horiek hospitaleraino bildurri izugarria izan nuen. Gero ezekiten medula ondo zegoela esan zidaten hospitalean aigatu nintzenean. Baina, gero hasi zen pizka bat, 6 hilabeteko bataia medikuekin surfa usteko, ez zegoela soluziorik. Bai ibiltzeko eta hori bai, baina ez kirola egiteko. Azkenean lortu nuen mediku batek ebaketa egitea, zen oso gaztea nintzen, oso gaztea naiz, baina olako ebaketak arrisku handia daukate. Eta, ondo hori honekoa izan nintzen, zen ondo atera zen, eta hori zegoen nire esku. Eta, hemen nago, bueltatu, nire txako ere oso reto importantea eta garrantzutua zen nire gorputza inbeste zaintzea, zen surflariok daukagun bizitza batzuetan pizka bat kaotikoa izan daiteke. Eta ni ez neukan hainbeste konfiantza nire buruan hortarako, eta horrek ere niztut kirolarekiko heldutasun handia eman didala, eta ere surfa urte batez ez eukitzea nire bizitzan, eta ez eukitzeko bildurra izatea, ere horrek perspektiba berri bat eman zidan. Eta asko posten gara, horrelaxe kontatu zenuen Euskal Telebistako Urra Hunditan saioan, Garazi Sánchez. Lo que todas las personas nunca queremos que a nosotros nos va a pasar eso, ¿no? Y dices, hostia, estoy aquí y soy yo.
y me está pasando. Y no va a venir mi madre ni mi padre a salvarme de esta. Un puto drama, la verdad. Ba hori buruan pilo ez nekien bildurrak etera ziren, eta, baina niztut orain hori pasatu izana, ba niztut pilo gauza ikasi ditut. Tu, que le han tocado la médula y no lleva 2 meses y no puede hablar. Eta bera esaten duen moduan, urte hau surfarik gabe, sentitu dut ni ere pertsona alaia izan naizela, pertsona zoriontsua, eta niztut hori ere libertade asko mandit surfarekiko, eta orduan orain ez dut ikusten behar bat moduan, baizik eta erabaki bat moduan. Polita da hori, erabaki bat moduan eta ez behar bat moduan. Garazi, zer izan zen zailagoa, bizkarra sendatzea edo burua sendatzea? Burua indartzea? Bai, niztut ahal duzula sinistea, eta niztut horretarako surfak supuestamente bakarreko kirola da, baina momentu horietan nabaritzen duzu talde kirolak baino taldekoa dela, eta niztut zorionok izan ez oso nire familia nire alban egon da, eta gero ere gorka alegria izan da niztut momentu horietan nire coach edo entrenatzaia da, pizkat ez bat ez bestea, baina dena batera, eta nire ustut horrek asko lagundu dela nire fokoa urrengo pausuan, eta ez, zen ni hor ospitalaren nengonean eta pentsatzen nuenean noiz joango nintzeteke mundialera edo zinezkoa, oza, utxunea. Hundi bat zegoen tartean, ez da? Orduan, hor burua gestionatzean ez dut gakoa dela, eta ez dut edo zertarako bizitzan balio dezakela olako reto bat edo olako oztopo bat. Baiz, oztopo bat horrela gainditu eta gero, orain urrengo erronkak gehiago baloratuko dituzu, ezta? Pauso horiek beste era batera ikusiko dituzu? Bai, azkenean ez dut erramientak bilatu izan behar dituzula, eta erabili eta ikasi erabiltzen a las malas, baina, bueno, ikasi egin behar duzu. Eta orain pizkat urrun ikusten dudala eta sentitzen dudala momentu horiek, esaten dut, oraingo, eta nizut, txapelketetan nabaritzen dudala beste lasaitasun bat, bildur gutxiago, orain ez daukatain bat bildur galtzea edo irabaztea, pizkat perspektiba askoz handiagoa eta zer ez dela hain garrantzitsua, ez hain horrek ere eman diala disfrutatzeko gaitasun handiagoa.